Igandeetan emakumea joaten ziren hartzapeko gainera, gure ama tartean, eta jostorratzez betetzen zuten harri gaina. Galtzerdiak egitera joaten ziren, bakoitza bere haria eta orratzak hartuta. Aberatzenek kolore bat baino gehiagoko hariak izaten zituzten, hari fin-fina, puntuan gogor lotzeko egokia, hirian bakarrik lor zitekeena. Gehienek ordea, artile lodia izaten zuten jostontzietan, grisa edo marro iluna. Kaleskaleko gitarra jotzaileei erositako kantak abesten zituzten josketan zebiltzan bitartean. Ia batean, pare bat aldiz etortzen ziren herrira kantu saltzaileak, kantuen letrak biltzen zituzten paper askorekin. Herri osoa irteten zen kalera egun horietan, eta kalera jaisten ez zirenak leihoetara arrimatzen ziren, nork zer erosi zuen ikustera. Kanta saltzaileak etorri eta ondorengo egunak izugarri ederrak izaten ziren. Herritarrek erositako kantak buruz ikasi ondoren, auzoekin edo lankideekin trukatzen zituzten kantu horriak, eta kale nagusian eta katukalen etengabe abesten zuen jendeak. Sardina saltzaileek, itsasorako deia jaso zuten marinelek, gazitze fabrikara bidean zihoazen emakumeek, sare konpontzaileek, antzoei burua kentzen aritzen ginen aurrok. Batzuetan, isarak zabaltzen ari zen emakume bat kantari hasten zen goiko kalean, eta haren leihopetik oinez zihoan gizonari belarrian sartzen zitzaion zaboi usaineko doinua. Hark, txistuka eramaten zuen kantua kalean behera, eskuak patriketan, eta moilan jolasean zebiltzan aurrek doinua ezagututa abesteari ekiten zioten berriro. Eskatak lisa-lisa egindako blusa zaharrekin. Moilatik saltalekura egiten zuen jauzi melodiak eta arrain txikitarazi joan arrantzalea ere konturatu gabe hasten zan kantari, batel gorria marralekutik askatzen zuen bitartean. Ta bazirudien amuetan ere kateatzen zela abestia, muilara iristean panekek eta txitsarroek haua zabal-zabalik izaten baitzuten, do ozen bat abesten ari bailiran, eta kantoietatik olaetara bidaiatzen zuten lotek, ateko bandan, eta olaetatik arantzago, ostertzerantz, eta niri benetan iruditzen zitzaidan abestiak munduari buelta oso emango ziola. Egia zan, kantua bakarrik ez, dena zabaltzen zen modu berean kantoietan. Amak ere, galtzerdiak egin bitartean, beste emakumeek zekizkiten abestiak ikasten zituen eta aldarte honean zegoenean guri irakasten zizkigun gero. Alaiak ziren igandeak, zaratatsuak eta kolore askotakoak, baina igande gauetan isildu egiten ziren kantuak, eta eguna amaren galtzerdiak modukoa bihurtzen zen, gris-grisa eta zimurra. Negar egiten zuen amak etxera iritsi eta arratsaldean egindako galtzerdiak askatzen zituen bitartean. Horregatik zen horren kiribila amak hartzapera eramaten zuen haria, hari zahar-zaharra zelako, mila galtzerdiren haria, behin eta berriz landua eta lasatua. Errenak eta biok gure logelatik aditzen genuen amaren negaritoa. Hartzapen biltzen ziren emakume guztiek senarrei josten zizkieten galtzerdiak, itsasarako batzuek edo sororako besteek. Gu ordea, ama eta bi alaba baino ez ginen etxean, eta amak ez zuen galtzerdiak norentzak josirik. Horregatik desegiten zuen gauean arratzaldean egindakoa, puntuz puntu, eta bazirudien galtzerdi bat baino askoz gehiago ari zela desegiten. Amak galtzerdiak desegin egiten baitzituen, ez askatu. Nire ardura zen, goizean goiz, harrotutako haria lisatzea, gainontzeko emakumeek orduan ere aita falta genuela igar ez esaten. Usue Alberdi, aulki jokua.